gobernantza elkarlanekoa eta partaidetza demokratiko bat datoz Euskal Herriko Unibertsitatearen uda ikastaroan oinarrizko helburuekin. Hain zuzen ere, gaurko gertakari politiko eta sozialei buruzko hausnarketa eta eztabaidagune berezi bat eskaintzea du ikastaro honek bere xede. Baina ezingo nuke gaur aurkeztu diguten uda ikastaro honen zuzendariak baino hobeto, adierazi zein den ikastaro honen ardatz nagusia. Ez da ere, etorkizuna eraikiz proiektuaren mamia. Ze garrantzi duen Gipuzkoako etorkizunerako, baina unibertsitatearen aldetik ekimen honen balioa nabarmendu nahiko nuke. Herritarrek etorkizunagatik duten kezka da proiektu honen ardatz nagusia. Ardura hori berea egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak eta unibertsitateak baita ere. Lurraldearen etorkizuna berea baliz bezala hartzen baitu. Euskal Herriko Unibertsitatea gizartearekiko duen konpromisoa aintzat hartuz, Gipuzkoako sektore eta estamentu guztietan diharduen profesional multzo handi baten prestakuntzaz arduratzen da. Era berean, goi mailako hezkuntzaren zati handi batez arduratzen da baita ere, eta ikerketa ere bere ardatz nagusietariko bada. Azken batean, unibertsitateak bere proiektutzat du gaur bildu gaituena. Unibertsitatea etorkizuna da. Bere irakaskuntza eta ikerketa lanek etorkizuna dute helburu. Etorkizuna eraiki behar baituku unibertsitatearen parte hartzea ezinbestekoa bihurtuz. Espero dut, gaur irekitzen dugun uda ikastaroa, gai honen inguruan gogoeta egiteko aukera paregabea izatea, lortuko diren emaitzak, balia handikoak izango direlako, eta lagundu egingo digutelako gure etorkizuna eraikitzen. Nire aldetik besterik ez, eta mila esker zuen arretagaitik.